Urteroko zera ohiturari jarraituz, ingo duguna da, bakoitzak bere testutxo batzuk irakurri, aldizkari bat aurkeztu behar dut gaur. Hemen daukagun Luma Berrien Eleak aldizkarien azkeneko alea, aurtengoa. Saioa hasteko, Atxan elkarteko Austin Zamora daukagu gure arten, lehen urten bezala, eta berak egingo diguna da, Atxaren olerki liburu hortako, ez dakit, aukeraketa bat dan, edo olerki guztiak dian, edo Ja, pasarte batzuk dira. argazkiz lagunduta. Bai. Eta, bere zea ondoren, ja, orduan txandan danok, joango hemen igotzen, eta, ea ba emanaldi polita eta freskoa egiten dugun danon artean. 5 urtez lehen hotzean zetorren papo gorriaren aiduru egon naiz azken negu guztian. Aintziar Piarres. Egiak utzi ditu gaur gabe sorginak, aquixo que pasigo. Banoa emeki, emeki argia handitzen ari da. Albizu Daniela. Oroitzen gaua zen, gaueko 12ak, biok bakarrik, ilargiaren eta izarren azpian. Zure begietan nire begirada, zure ezpainak nire ezpainak. Andoain Leizaran istilu. Malkoak isuriz, bi hitz zuri. Ez joan. Andoaingo Leizaran Institutua, hirugarren D. Denbora fite pasatzen bai da, gauza ederrekin batean, ene maiteei ene denbora oparitzen diet. Andueza Madi, eta, manera berezi batez idatzi dut testua, lotuz hitzak. Ni naiz. Itxurakeria gordina. Kunderaren izaki antzeko arin, jasanezina. Azaleko gardentasunaren azpian, ezer ere ez, ezer eza. Ezer eza ere ez. Esnerik gabeko esnegain lodi eta koipetsua. Maskara irakinezina. Sentimendu eta sentipen estereotipatuetan manifestazio plastiko, azaleratze hotza. Sakonerarik gabeko polietilenezko plano bidimentsionala. Plano afin, fina. Izaterik gabeko amets. Entitaterik gabeko irudikapena ote naizen pentsatzeak beldurtu nau. Existentziarik gabeko sujetu sartriarra. Edukirik gabeko bihurtu den balizko eta noragabeko bidaia astrala. Gonazpiko urdin transluzidoaren azpian, ezer ere ez, ezer eza, ezer eza ere ez. Gozamen antsia alferrik galdua. Hazi emankorraren antzutasun ustekabea. Gorputzik gabeko antzezpen, liluragarri bezain elezina, enborrari moztutako oinaren oinaze, ehortzi eta ondorengo min ukaezina. Formula matematiko soila, barea, arrazoimenaren kutxan gordea ote naizen pentsatzeak txunditu nau. Baina, esan nahirik gabeko sinboloen mundu platoniko hilezkorra deuseztatu ondoren, Fenix hegalariaren betirako heriotza jasanez, haren errautsak itzaliz, eztarri lerdoetatik, errauspen sortzailea uroldeka dario, garrasia, benetako garrasi zarra. Behingoz, zerbait dago. Zure lurraren dardarak interpretatzen dihardut. Sabelaren geografian sortzen zaizkizun barrunbe eta biribilduak idazten. Masail malarretatik atzen erpineraino doazen azalbideak eta amets kodeak. Deszifratzen iragaiten ditut orriak eta gauak. Biltzen ditut zure desiren zestrak, egunerokoaren maldaberak eta koskak. Zure hiriaren topografiak zizelkatzen dihardut. Zure ahotsaren mapak trazatzen. Saihetsetatik leporainoko toponimia ezkutuan izendaezinak hausnartzen. Alderatzen ditut taupadak, arnasak, batzen ditut gabeziak, nahiak. Eta inoiz, poemaren bat dardarazten zait zure gorputzaren sismografian. Karmele Igartuaren omenaldia egin genuen Bergaran, eta bertako testuak agertzen dira Luma Berrien Eleak aldizkariaren 9. aldean. Eta, bueno, ordurako idatzi nituen elementuetan izeneko poema hauek. Lurrak larruak bezala. Lurrak xurgatu egiten du geurean lanbroa, eta ferekatu egiten du haizeak, baina nahi izatera arraildu dezake eguzki kiskalgarriak. Beste nonbait eta uretan sortuko zen bizia nonbait, noizbait, nolabait, baina orain behar du lurra, behar duen bezala larrua, geure biziak. Larrupean sortzen da dena eta larrupera itzul dadin sortzen dugu geure ez dakiguna, gureekin besteentzat dakiguna lurrean. Eta lurra ez da gurea, eta lur hau ez da gurea, baina geu lur honetakoa gara, hemengoak. Halabeharrez eta intentzio osoz. Eta harantzonantz gabiltzanean ere, geure lurrera itzultzen gara, geure hizkuntza bidez, euskera bidez. Eta geure larrupetik ateratzeko, mundua eta dena eta daitekeena geure eskura jartzeko behar dugu hitza, behar ditugu izendatu harriak eta arpeak eta ernaltzeak eta basoak eta materia, ama, mater, gaia. Eta hitzak larrupean ez duguna jartzen digu eskura, eta larrua ferekatuz eskuekin larrupera dakarkigu, ukimenez lurrak ematen duena, dena, eta lurrak eusten duena. Pizti txiki baten pasadizoa kontatuko dizuet, kasu hontan gau tximeletak sortzen duen beldurraren inguruko pasadizo bat. Motefobia. Hautsa geldi egoten denak izan ohi du. Zenbait kulturatan heriotzaren seinale da. Hautsa eta goroldioa dira loa janzten dutenak. Liburuek ere hautsa hartu ohi dute, haietan jasotakoa kartsutasunez gordetzeko zenbaiten ustetan. Baina liburuak ateak bezalakoak dira. Zenbat eta zaharrago, ilunago, orduan eta erakargarriago bilakatzen zaizkigu. Zer gordeko ote dute haustutako orrialde pipia jotako ate horien atzean? Zeu ere jo zaitu jakin-minak eta hurbildu zara jada eskuan duzun orrialde honen sarraila zurora. Une batez voyeur izan zara, ate orri honek gordetzen duen biluztasunaren jabe izan nahi duzu. Une horretantxe, jakin nahiak haize bolada batek bezala astindu du logela eta eskuarteko hauts artetik, harro, horra hor non agertu den gau tximeleta. Harrigarria da zein ederrak iruditzen zaizkigun tximeletak eta zein arrotz eta izugarri berriz zitxak. Bitan pentsatu gabe, salto bakarrean, ohean sartu eta maindirezko ezkutupean ezkutatu zara esku biekin burua babesten duzula. Han, hor, hemen, hurbil dabilkizu bueltaka, tente, harro. Horra, dirudizu Foreman bera Zairen, Mohamed Aliren dantzari nola aurre egingo. Han, hor, hemen jiraka dabilkizu hura hurbil, harro. Isildu da, geldi dago nonbait. Ez zaude lasai ordea, orain zeu zaude biluzik beste inoren begien aurrean. Ez baitakizu non pausatu den, nondik zelatatzen zaituen. Aire beroa dator pertsiana irekietatik, sargori dago. Izerditu zaizkizu eskuak, besoak, hankak, eta hara non konturatu zaren hanketan duzula sitsari aurre egiteko modua, beldurrak ez dizu espartinak kentzeko betarik eman eta. Pertsiana irekiak, espartina esku izerdituan, Aire beroa, Termopilak. Maindirezko ezkututik besoa emeki ateratzera zoazen une berean, han, hor, hemen da berriz ere. Bota duzu espartina zerbaitek ukitu zaituela sumatu edo duzunean. Maindirezko ezkutupean zara berriz, kiribilduta oraingoan, begiak itxita, itsu. Baina itsutasunak argia behar du, eta ohartu zara gau tximeletak argirantz egiten duela beti, eta jabetu zure oheburuan beso baten luzeran gutxi gorabehera duzula ihesbidea. Hala, emeki, armiarmaren tankeran, hormaren zimurretan barna abiatu da hamarratza, eri-punta horietan begiak dituela. Zazpi begiz hormako bidea zaindu ondoren iritsi zara etengailura, eskuan duzu akabo, sakatu eta paf! Izerdi patxetan esnatu zara, larri, arnasestuka. Gelan leiho irekiak, pertsianak zabalik, maindire potortuak, eta ohean beira zatitxoak non nahi, eta hautsa. Hautsa goroldioarekin batera loa janzten duena. Sortu gintuzten amak eta aitak, bilutsik, hutsik, eta eman bizitza osatzeko. Hasi ginen, hasi, hazi, hezi, hesi, ttipi-ttapa bidea eginez, eta geratu, eta begiratu, arnas hartu, zabaldu hegoak aske, eta sentitu, batez ere sentitu, sentitu zirrikitu guztietatik. Horregatik nik sentitzen dut begietatik, sentitzen dut belarrietatik, sudurretik, ahozulotik, gorputz osoa biltzen hauen narruazal honetatik. Sentitzen dut izan nintzela izan gabe aitak eta amak sortu arte. Sentitzen dut nola zeu ikusi eta nagoen bizi. Sentitzen zaitut gertu zaudenean, hezur haragizko bidean. Sentitzen zaituztet pozik zaudetenetan edo ilunpean. Sentitze haut bizi-bizirik heure berbetan, idatzita utzi hintunan esanetan. Sentitzen dut zuen hutsa, aurrekoen hatsa, bakardadearen garratza. Sentitzen dut hitz hauen oihartzuna dela euskera, gure arbasoen hizkera. Sentitzen ditut nire gabezia, umearen irria. Sentitzen dut bizitza bizia, eta azken auzia. Gero, begiekin ikusten ez denean, sentitze al da. Nire malkoen mikaztasunean ondo sentitzen naiz, eta behar zaitut eta behar dut, haizearen fereka eta lainoen euria, ekaitzaren jasana eta ekaitzaren gordintasun handienarekin, irabaziaren handitasunean ondo sentitzen naiz kementsu. Izarretan blai, bilakatuz gordintasuna lanetan, lanak kemena, horrela sentitzen naiz ondo. Sufrimenari atxikia da, beti zur, beti zu, irudiaren sormen. Zein hizkuntzatan hitz egiten duzu? Zein da zure jaioterria? Nere izenaren zama eta harria. Euriaren jasana malkoen mikatza, hor zu nardagarri. Paisai mingoz distiratsu, errukiaren iturri. Desirako herri oso langile eta inautu. Hitzak eta ezereza. Krisian gaude. Gosaritan konturatu naiz egunkaria irakurtzen ari nintzela. Krisian gaude, indizeren batek gora egin duelako eta agintarien jokaera arduragabeak bultzatuta ekonomiaren egoera negargarria delako. Eta mundu hau globala denez Europa gailurra egin du eta erabaki dute neurri zorrotzak hartu behar direla. Eta hiritarrek gerrikoa estutu behar dutela eta erreformak egin behar direla eta aurrekontuak murriztu eta pentsioak egokitu. Bide batez, indize hori zer da? Kirolean, futbolean ere, izaten dira egoera kritikoak. Halakoxeak omen dira partidak, ia alabizikoak, porrota ala nagusitasuna, ito ala arnas hartu, batzuetan sekulako jipoia jasotzen dugu eta bestetan egundoko astindua eman. Eta talde batzuk, taldea baino gehiago omen dira, bizitzeko filosofia. Eta haien zelaian giro paregabea izaten da beti eta etxeko taldea hegan eramaten dute garaipena erdiestera. Bide batez, ez baitzait garbi geratu futbola benetan zertan datza. Krisi energetikoa ere ezin ahaztu. Klima aldaketa Kyotoko protokoloa betetzera behartzen gaitu eta teknologia berriak garatu behar ditugu eta horrela energia alternatiboak ekoitzi. Horretarako talentua metatu behar dugu, ezagutza, ikerketa, garapena, berrikuntza eta gauza guztien gainetik jasangarriak izan edo iraunkorrak. Bide batez, inork baldaki benetan Kyotoko protokoloak zer dioen. Amodioak eta ezak. Maitasuna maitasuna da, eta ni bakarrik nago maitasunarekin. Mundutik ezkutatu nahiko nuke, lotan gelditu egun eta gau osoan. Bihotzetik ez sufritzeko, ez pentsatzeko, ez sentitzeko. Hori da egia. Maitasuna, maitasuna da, eta bakarrik nago maitasunarekin. Maitalerik gabe, maitatzeko norbait banaiz ere. Lazka ile lazka, eta maitasuna ez da amodioa. Maitale bat eta maitatu bat baino askoz gehiago delako bakarrik nago. Hiru gabe bi ez dagoen arren bakarrik nago maitasunarekin. Maitasuna maitasuna delako urkiaren altzoan amets egin nahiko nuke martxoan. Itsas gainean, ilargi betean, Getaria. Nire hitzak, pentsamentuak, hutsalak, zimurrak, esanahirik gabeak. Isil nadin, entzun. Brrr, gaixondo. Bruf, piano. Bruf, pianissimo. Itsasoa mintzo olatuen bidez. Itsasoko uretan zilarra diz-dizka, haizea garrotuta batetik bestera dabilen txinparta bezala. Ilargia da, goian biribila, behean zabala, uraren kizkurretan desegina. Getari, gaua, ilargi, zuhaitz, mendi, izar ttipi eta itsasontzi. Erdi argi eta erdi ilunaren misterio zoragarri. Isil nadin, ixo, hitzak, oroimenak, hutsak. Ikusi, begiratu, ez pentsa, geldi-geldi, isilik, zoraturik nago. Ezertarako ez zirelakoan, koadernotik borratu zenituen berbak. Entzun ditut abesti batean. Agian, bihar, barkatu, balitz, bai, han, itsasoa, libre, goazen. Idatzi ametsok berriz izan daitezen itsasargi. Airea naiz ni, hemen eta inongoa. Denean bizi bainaiz inon ez bezala, eta guztiak ukitzen nau halabeharrez. Eta uretan atseden hartzen dut, ur azaletan, bare, aintziran, errekan edo itsasoan. Han umiltzen da nire egonezina. Igual ez nauelako barruetan hartzen urak. Ito ez nadin, ito ez dezadan. Baina ene ikusezin, etereo, bete, libre, izanik ere, airea besterik ez naiz, eta bakarrik ezer ere ez. Grafitiek estalitako mehelinak, huntzak gailendutako harri-hormak, ilaran diren autokarabanak, geltokietara irten diren trenak, ibaiak, putzuak, ur-jauziak, erretenak bildu dituen euri urak eta ur zikinak, haurren irria goiz argitan, maiteminduen ilun ñabarra, maite ezina saihesteko basoa, bakardadea erdiesteko bidezidorrak, amodio isilaren azpiegiturak, Zaborra balitz bezala pilatzen den monotonia. Azken poema hau ez da azken poema. Igual idatzi ezineko poema hura da. Beti hurrengorako uzten den poema huraxe. Igual lehena da. Esan ezinka isiltasuna maite duena eta esandako berba guztien osteetan babestuta eroso bizi den benetako poema bakarra. Balizko poemarik ederrena. Bere izateko irrikan gaur ere idatzi barik geratuko dena senaren seinale. Esentzia da igual, idatzi ezin diren poema guztiena, edo nire esentzia. Eta eternal egiten nau poema honek. Nirekin batera izateko izanik, esateke utzita nigan bakarrik bizi eta biziko delako beti. Azkena, atzera ezina. Bueno, nik ere Karmeligartua gogoan, eta egia esan, bi olerki bereak irakurriko ditut, eta besteak lotura bat dute berarekin egin nahi izan dudanarekin. Izan ere, sortu ditut, holako lotura jakin bat bata bestearekin eginez. Beraz, esaten duen bezala, itsaso kontra bat, hitz orbainak, bihotz gazi batetik. Dena hustu eta gero, barrua topa liteke betetzeko. Itsaso kontra baten bila nenbilen, bale urdinarekin. Olatuei esan nien laguntzeko haraxe, bide guztiak eta gero, itsaso kontra bat, geratzeko. Orain badakit, itsasotik datorrenak lurra maite duela, itsaso kontra. Eta lurretik datorrenak itsasoa duela amets, itsaso kontra. Badakit orain, itsaso kontran bizi direla, lurrean diren itsaso guztiak eta itsasoko lur denak. Badakit, itsaso kontran barrua topatzen da, eta itsaso kontra bat barruetan. Idazten dut, eranzten dut bihotza, ihesten uzten hitza, ezarian nahi gabe. Ez dut pentsatzen, ez dut iragazten gogoetarik, noranahi jotzen dut, ur-jauzi alez, bote prontuan, emanaren emanez, ezer itxaron barik. Idazten dut ezer ez dakidala, ezer hori zer den jakin gaberik, hutsean, barrua urrituta, erabat lasaiturik. Idazten dut erantsiz, halako eta bestelako berba antsiaz, irrika biziz, biziak damaidan guraiaz, sendotasunaren argiak gidatuko bainindu. Idazten dut, eta lerro bakoitza mundu bat da, eta lerro horien munduek amets bat lerratzen dute. Amets tantak, erortzearen poderioz tantaituz doazenak, esan nahi anitzeko amets uholdetan. Idazten dut, eta ametsa egia gotzen da, egiazkotasunaren ateak hautsiz. Itun berri bat biziarekin ostadartuz. Eta hala, biziari begira, bizian ikurrok irakurriz, harriduraren harriduraz berriz, idazten darrait, erantziz bihotza, ihesten utziz hitzok, ezaria, nahi gabe, bakarrik. Argia olerkitik, hitzak orbainetan. Bata beste haren ondoan, gainean tartean, beste guztiak bezalakoa zirudien. Baina bakana da jaso dudana neurera, korrizka borobildua, erditik ez den kapatua. Bete soka larruzkoaz, paren hutsa, estali zauria, eta lepotik behera. Zintzilikatu bihotz ondora, bihotz ondora. Eta eguzki printze norantzan, bihotza pilpila biziz, bide hartan antzaldatuko zait barrua, bizigarrituko gogoa jostari. Ekibidearen arrastoa nire taupadek luzagotuko dute. Marrafinaren ildo isila bihotz hotsek taupatuz. Arrasto berriaren zantzua nire bular erdian antzemanez. Bide bukaezin hartan, betetasunaren aparrak harrapatuko nau. Harragotutako gogoak bide egingo. Erraien arroiletan bere jarioa hedatuko. Zoko izkinetan harriduraren lurrin zirrinta erdituz. Hantxe egingo dute bat nigan, udalehenaren haziak, loreak, fruituak, adar beraren sustraia. Hantxe da ageriko sentimentuen zuhaitz bakuna. Maitasunaren ongarria zerikaturik. Eta han, zure oroitzapenaren kimua hazten doala jakinez, hasierako atsekabe zena atsegin urrats berria izango da niretzat. Tori, tori, igartuar karmele, ele hauen bihotz eta hitzon jarduna, sentipen hon bihotz hauena. Jaso, espiritu sentitu honen bakartasunean, hitz aspertu gozo hau. Milika dezagun beti zure poesiaren eztio arrazea, ta gauean, esne bidean, ezin esandako guztiak, izarrek ditzate idatzi zure izenean.